Zer da soinu hori? Gelditu behar dut. Ondo zaude. Alex, Steffi, imagina dezakezu, pentsatu nuen robot erraldoi bat ari zela zuri erasotzen. ni eta nire Batman jostailu berria gara. Alex, monstruak ez dira benetakoak. Taguzar bizikleta. Zer da hori? Beldurtu nauzu. Gelditu behar dut. Ondo zaude, Alex. Dasha, munstroek erasotzen zaituztela pentsatu nuen. Zein barregarria zaren jolastu nirekin, Alex. Entzuten alduzu hori? Oh, zer da hau? Lagundu. Ez, ausarta izan behar du. Jostailuak bakarrik non daude dinosauroak. Alex, ondo zaude, etorri hona jolastu dezagun elkarrekin. Hemen eraso egiten duten monstro beldurgarriak ikusi nituen. Non daude? Alex, esan dizut, monstruak ez dira existitzen. Zer da soinu hori? Zoaz! Ez dago monstrorik. Oh, kaixo, Alex, lagunduko aldidazu garbitzen. Bai, Iban, ahaldu. Baina non dago mamua? Alex, mamuak ez dira existitzen, baina hautsa bai, txukundu dezagun. Egina. Iban, orain jolastu algaitezke elkarrekin? Bai, noski, lan bikaina egin duzu, jolastu dezagun. Lan bikaina. Zer da soinu hori? Zer da hau? Ez. Hau oso beldurgarria da. Ez,
Ausarta izan behar du? Zer gertatzen ari da? Kaixo, Alex, zatoz gurete festara. Ongi da. Zer da soinu hori? Hau oso beldurgarria da. Beldurrari aurre egin behar diot. Zatoz nirekin! Ongi da. Aita, nire ustez monstro bat zen. Ez dago munstrorik. Zure irudimena besterik ez da. Nire irudimena da. Monstroak ez dira benetakoa. Zer ikusi nahiko zenuke? Agian, animali buruzko zerbait. Wow! Aita eta Alex telebista ikusten ari dira. Goza dezagun. Alex, entzuten alduzu soinua. Entzun aldezakezu hori. Ez, aita, zure irudimena besterik ez da. Beldurtu alzaitut? Ni naiz Dasha. Begira zein nahaz pila. Barkatu, lagunak garbitzen lagunduko dizue. Monstroak ez dira benetakoak, izan zaitez ausarta eta sendoa, eta aurre egin beldurrei. 5, 4, 3, 2, 1. Zer Egan.Gaiski Mutilak Bet Dezagun Igeralekwa Pilotikin Ideia zoragarria. Bertia! Horria, Berdina. Hori. Hiru bi bat. Gozen. Hirubi bat, goazen. Marrazo bat. Mutilak benetan marrazoa da. Ez dut merazorik ikusten. Bigaira, handago. Dasha, ondo zod, ez dago marrazorik. Ondo nago, nik uste nuen bakarrik. Ongi da mutilak, jauzi gaitezen. Hemen geratzea hobe dela uste dut. Etorri mutilak, goazen. Bale, Alex, goazen. Goazen. Gozen. Umeak, ez jauzi igerilekura. Barkatu, Aita. Ongi da, umeak. Aldatu egin behar dut laster itzuliko naiz. Alex ikusi duzu. Ez! Ez, non dago Alex? Non dago Alex? Alex, hanal zaude? Ta Alex, non zaude? Esan diot, Alexi ez jausteko. Agian, Alex, komunera joan da. Bai, agian. Ona, hemen plana. Alex, bilatzera joango gara eta zu hemen geratuko zara. Ongi. Alex, non zaudezu? Alex, ondo zaude? Marrazoa da, korrika egin. Harapa Dezagun Marazoa. Alex! Alex, non zaude? Non zaude, Alex?
Alex? Alex, non zaude? Atura Dezagon Marizoa. Hona Itori Marizatso. Harapatuko Zadit Marizatso Tsikia. Usti Dut Marizoa Harapatu Dudala. Dasha Lagundu. Joaten ari naiz. Dei dieza jogun denei marrazoa harrapatzeko. Alice, Eva, aita, etorri ona. Beldurtu dezagun marrazo bihurri hau. Egin dezagun. Etorri ona, arrain txikia. Ezkezkotu, umeok. Harrapatuko dut. Itori, aida, etorri, aita. Bye, Prime Ran. Etorri nirekin. Seguru dago. Zer da hori? Birusak. Ez hurbildu nigana. Uste dut erlojua ez da bilela. Orain seguru nagoela uste dut. Urrundu nigandi. Badakit zer egin. Bai, egin du. Ai ama, ezertxok ere ez du laguntzen. Eba, zer gertatzen da? Biruzez beteriko multzo bat dago hemen. Badakit zer egin. Jarraitzu nazazu. Biruzek ur eta xaboia gorroto dute. Bai, erakutsi diezaiogun. Hainbeste daude. Joateko garaia da. Irten nire etxetik. Lasai lagunduko dizut. Dasha, kontuz. Eskerrik asko. Zuk salbatu nauzu. Azkena. Bai, egin dugu. Okay. Ados. Eskerrik asko laguntzagatik, Dasha. Orain inork ezin gaitu beldur. Zer da hori? Joan gaitezen ikustera. Bai, hainbeste biruz beldur naiz. Ez naiz irtengo. Hello? Kaixo. Hainbeste daude. Nondik etorri dira guztiak? Dasha, noiz izan zen arropa garbitu zenuen azken aldia. Ez dakit. Hauek zure arropak dirudite. Jarraitzu nazazu, plan bat dut. Bai. Hau beharko dugu. Aupa. Zoragarria. Etxe hau birusetik salbatuko dut. Bizkortu gaitezen. Bai, primera. Orain nire txanda da. Hartu hau. Funtzionatzen ari da.
hartu ditzagun arropa zikin hauek. Oez, garbitzeko oialik gabe geratu naiz, baina oraindik birus asko daude. Zer egin dezaket? Oh. Beldur naiz, gehiegi daude. Xaboi gehiago dut. Aurrera, hau egin dezakegu. Bai, egin dezakegu. Bai, irabazi dugu. Orain, azkenean erlaxatu gaitezke. Ongi, nire lana amaituta dago. Orain goango naiz. Eskerrik asko laguntzagatik, Dasha. Aita, aita. Umeak etxera iritsi naiz. Aupa! Birusez beterik dago kanpoan. Geldiarazi ditzagun. Goazen! Goazen. Goazen. Arrabatuta. Gehiegi daude! Apar festaren ordua da! Bai, birusa guztiak garaitu ditugu. Horrek esan nahi du aparfesta egiteko ordua dela.